Baztandaren biltzarra eguna da ospakizun bat, duela urteak egiten dela eta elkartzen dituenak Baztango herri guztietako herritarrak ospakizun xelebre batean, Mila 1973 sortu zen. Bai, batzuk Aralarrera gantziren ateraldi betitera eta bazkari beten bueltan zaudelaik pentsatu zuten Baztandaren biltzarra besta bezaleko bat itia, non helburue Baztandar guztiak elkartzea zen. Baita ere Euskararen alde iten duen besta bat da, edo elkarte bat, eta horri izan zen besta honen sorrera. Herrigotxo bat baditu bere bestak, baina horrez gain, egotia egun bat, non Baztango herri guztietako personak elkartzea ere ospakizun batean. Ze ikusten dugu Baztandar gehienak benkin biltzen garela, herri bakotxak bere ilusio handiekin iten duela orga bat egunean aurkezteko. Hora ikusten dugu jendean dako motibagarria dela eta denek ongi pasatu dutela.
Esan behar da, ostiraletik ona presio handia egon dela bai enpresa aldetik eta bai sindikatuen batzuen aldetik. Esesko atratzen bada arriskuza izango litzatekela, baina guk espero dugu jendearen erantzun ona izatea eta aurreakordio honi ez izatea. Eginaren eginez, 1979an sortutako irabazi asmorik gabeko erakundea da, desgaitasun fisikoren bat duten Arabako hainbat pertsonek bat eginez eratua. Eginaren eginez, badauka ja gutxi gora bera 45 urte. Daramagu denbora nahikotzo lanean, batez ere, desgaitasun egoeran dauden pertsonen eskubideak exigitzen, babesten, eta hainbat ekintza, hainbat iniziatibak, legislatibak bebai, aurrera eramaten hori lortzeko. Batez ere, berdintasuna gure gizartean. Kontratatuak, liberatuak, bakarrik daukagu bi pertsona. Gizarte langintza eta administratiboa. Beste lan guztiak egiten dugu modu voluntarioa edo militante bezala. Argi ikusten ez baduzu ez egin salto kanpaina hezurmuineko lesioak prebenitzeko eginda eta gizarte osoarentzat zuzenduta dagoen arren arreta berezia jarri diote 16-35 urteko gazteriari. Prebentzioa eta osasuna lantzea dira haien helburuetariko bi. Hori ikusten duzue da hori. Ez egin salto, si no lo ves claro no te tires, argi ikusten ez baduzu ez egin salto. Eta titula ondo bilatuta da, ze urtero, batez ere udan, hainbat salto, hainbat sortzen dute gero, hainbat arazo. Batzuk dira lebeak edo arinak, baina urtero badauz hainbat kaso edo hainbat sortzen dutela lesiones medulares edo, eta gure elkarteen zeregin bat da prebentzioa eta osasuna lantzea. Buruz egindako salto baten edo igerileku kai edo itsaslabar baten ertzean egindako ekintza arduragabe baten ondorio hartutako golpeek ondorio atzera ezinak izan ditzakete bereziki kontrolatu gabeko guneetan edo beharrezko oinarrizko noziorik gabe egiten badira. Piztinetan, hondartzan, ibaietan, lakuetan, importantea da jakitean zenbat ura dagoen eta nola dagoen
fondoa. Adibidez, hondartzetan oso normala da korrienteekin edo aldatzea dagoen area eta sortzea menditsuak bezala. Zuhurtziaz jokatzea beharrezkoa dela gogora ekarri nahi dute. Azken urte hauetan oso normala da hainbat gauza peligrosoak direna edo egitea lortzeko likes, lortzeko komentarioak gizarte sareetan, argazki espektakular bat jartzeko perfilean edo Instagramen historioan edo TikToken edo bueno, ondo, baina pentsatu behar da pixkat gauza batzuk egin baino lehen aber zer merezi duen. Foto hori edo zure bizitza komplikatzea. Sujar, Sahararen alde lan egiten duen gazte talde bat da. 2018an sortu zena, elkar ezagutu ginelako errefuxiatuen kanpamenduetan, eta ikusita bidaiko gazte bakarra ginela, ikusi genuen Nafarroan desinformazio handia dagoela Sahararen inguruan, eta orduan horretan lan egiteko beharra ikusi genuen eta Sujar sortu genuen. Sujar izenen aste batetik dator, lehenengo sugarra, dela guretzat sahararrek duten erresistentzia eta indarra simbolizatzen duena, Sahara hitza, berez, eta jorra haien hizkuntzan aske esan nahi duena. Orduan hortik aste bat egin genuen eta Sujar. Esan dudan bezala, helburu nagusiena Nafarroako gazteria informatzea da, edo Saharak bizi duen egoera soziopolitikoaren inguruan informazioa ematea da eta eskuragarri izatea. Baina gero behar gehiago edo behar berri batzuk agertu ziren, adibidez Oporrak Bakean programa badela gero azalduko dugun hobeto, baina Saharak duen programari garrantzitsuenetariko bat eta horretan ari gara lanean. Pixka bat kokatzeko, duela 47 urte, Sahara Espainiako kolonia bat zen, 53. Probintzia, hain zuten ere, eta Frankok egun batetik bestera lurraldea abandonatu zuen, eta Marokok egoera hori aprobetxatuz, hain ezaguna den martxa berdearekin lurraldea okupatu zuen. Eta orduan sahararrak behartuak izan ziren basamortua, bere txakusteko eta ihes egin zuten basamortua zeharkatuz, Argeliako mugara iritsi ziren eta Argeliak utzi zien basamortu zati bat, hor eraiki zuten orain ezagutzen ditugun errefuxiatuen kanpamentuak eta geroztik hor bizirauten dute. Orain, lehen esan dugun bezala, ari gara Oporrak Bakean programarekin lanean, eta programa hau bada, orain arte etortzen ziren Nafarroako familietara edo baita Euskal Herria osora eta Espainiar estatura ere, 8 eta 12 urteko haur sahararrak etortzen ziren aberri familietara udako 2 hilabetetan. Programa honek dituen helburu nagusienak badira batez ere haurrak basamortuan egiten dituen temperatura gogorretatik ateratzea, udan egiten dituzte 50 gradu gutik gora, orduan uda hemen pasatzea, eta horrek dakartzan onura guztiak piztina joatea, hondartzara joatea, aurra hauek ez dituzte gauza hauek kanpamenduetan. Izozki bat jatea, ez dakit horrelako gauzak ez, gero elikadura egoki bat eskintzea, eta baita batez ere medikura eramatea, begi eta hortze errebisioak egitea, eta horrelakoa. Eta baita kultura eta hizkuntza berri batzuk ikastea ere, hori oso onuragarria dela hientzat, eta hori. Gure papera, modu batean, Anasek eramaten du Oporrak Bakean programa hau. Anas bada Asociación Navarra Amigos del Sahara, eta gure papera modu batean
laguntzaile gara. Badaude haur batzuk harrera familietara joaten ez direnak behar berezi batzuk dituztelako, medikoa gehiegi bizitatu edo bakuntzaren bat, orduan haur hauek etxe batean gelditzen dira begirale sahararrekin eta guk haiekin ekintzak egitea da egiten duguna. Bolerara joaten gara, zinemara, saltinera ere joaten gara, egirarekura, urtegiera, ondartzara, tailer diferentak egiten ditugu. Modu batean da, beste haurrak duten uda berdina aztezina eta divertigarria haiek ere izatea. Familia bezala bat gara, irri egiten dugu, negarre egiten dugu, eta gero haiek etxera bueltatzean gurasei kontatzea zein ongi pasatu duten harrera familia bat ez izan arren. Eta batez ere, berotasun hori somatzea. Talde txiki bat garenez, ez dugu inongo finantziaziorik, ez dugu diru laguntzari jasotzen, eta orduan ekintza hauek egiteko saltzen ditugu guk eginiko kamisetak, sudaderak ere egin ditugu, tote bag batzuk ere dauzkagu. Saltzen ditugun gauzetatik lortzen dugun dirua ekintza hauek gero egiteko. Orain, kamiseta hauen salmentarekin gaude, eta nahi baldin badituzue, Instagrametik edo Facebooketik kontaktatu, @sujarsahara, eta guk oso pozik bidaliko dizkizuegu. Bukatzeko aipatu nahi dugu aurten etorriko direla programa honekin Nafarroako familietara beste urteetan etortzen ziren baino askoz ere haur gutxiago, ze normalean etortzen ziren 100 baino gehiago, eta aurten pandemiaren ostean egon denez paroi hori 2 urte hauetan askoz ere familia gutxiago daude, eta momentuz 8 haur ditugu oraindik familiari gabe, eta hori animatzen zaituztegu bihotz-bihotzez esperientzia honetan sartzea eta haur bat hartzea zuen etxean, ze zarete damutuko. Ni izan nintzen abegi familia, haur bat izan nuen 3 urtez, eta niretzako nire ahizpa da. Orduan hori, esperientziarik politena eta berazgarriena izan da niretzat, orduan hori, animatzen zaituztet. Eta horretaz aparte, lehen aipatu dugun etxe hori familiari gabe geratzen diren haurrak, aurten izango dugu, orain arte erabili dugun etxea erabili, kanpo arazoengatik, orduan besterik gabe norbaitek ezagutzen baldin badu etxeren bat edo baldin badu kontakturen bat, eskertuko genizueke, eta hori, idatzi aldi guzu guri edo Anaz elkarteari. Amanda nire ama, Bolibian hil zuten, nita zaurdun zegoela. Manez nire aita, desagertarazi egin zuten Nikaraguan. Ai, Nicaragua, Nicaraguita, la flor más linda de mi querer. 1988 urtea da. Ainhoa du gizona, eta 21 urte betetzear nago. Garaia aldu da, egia jakiteko. Baita mendeku hartzeko ere. Ipuinak oinarrian edo daukana memoriaren gaia da, baina memoria oso modu ez intelektualean kontatuta, nik memoriarekin alako obsesio txiki bat daukadala uste dut, baina interesatzen zait asko memoriaren zainketa. Eta orduan historian nahazten ditut memoria individuala, esan dezagun, edo norbanakoena, zure senide batek daukan memoria eta hori nola zaindu eta guzti hori, eta bestetik saiatu nintzen sartzen ere memoria kolektiboaren elementu batzuk. Ipuina hasten da Amets izeneko pertsona batekin, urte asko pasa dituena kanpoan, eta berritxura bueltatzen dela, berritxuarra da bera. Eta berritxura bueltatzen da, iruditzen zaiolako gurasoak ari direla memoria galtzen, edo zeo zer badagoela hor. Behin itzulita ikusten du, igual berak gogoratzen zuena etzela, edo ez dela gaur egun gogoratzen zuen bezalakoa.
etorri nintzenean, basaiatu nintzen dena fikzionatzen. Pixkat ulertzen herritarren arteko ohiturak eta nolakoak diren, baina ez pertsonaiak pertsonetatik hartzen. Saiatu nintzen nirekin egon den jendeak bere burua ez ezagutzen hemen. Eran kokatzelan bat bai egon zela eta pixkat ulertzea ere bi herrien arteko lotura zein zen eta Berritxuarrek esaten zidaten ondarrutarrek kresala daukatela. Eta ero ondarrutarrek esaten zidaten Berritxuarrak salvaje batzuk zirela eta aurreritzi guzti horiek pixkanak agentzen joan nintzen eta bueno, topatu nuena da bai toki batean bai bestean jende oso jatorra, oso eskurzabala nirekin, gauza pila bat kontatu zizkiadana eta oso ongi hartu ninduena hasieratik. Zer emaitzen. Pues, lagun talde bat, hasteko. Bela urte batzuk beste talde batean elkartu ginenak, eta handik urte batzutara proiektu aldaketa bat egin, eta baizera sortu zen beste aurreko proiektu horretatik. Seriotasun puntua temateko proiektuari, ikusten genuen pixkat estankatuak gaundela aurreko proiektuarekin, ez genuela aurrera egiten, eta esan genuen moztu dugu hemendik de zero, eta hartzen dugu beste proiektu bat, eta hasi ginen beste proiektu bat, konposaketa lan bat atzetik, eta konposaketa lan horren ostean atera genuen lehenengo diskoa. Aurrera eta zera, inoizitan ez duzun indarra. Nik bakarrik grabatu dut bigarren diska, baina hasiera batean bai zegoela igual eska kutsu handiago batez, eta bain bigarren diska honekin jasaiatu gara gehiago funky estilora eramaten gure estiloa. Eta estilo berri hori bilatzen eta guk uste finkatu dugula edo lortu dugula ere. Zerbait desberdina egitea, guk entzuten dugun musika nolabait jotzea edo. Bai, plasmatzea entzuten dugun musika hori diskoan, gutxi gora bera. Gure estiloan, gure eran, baina hiltzenez antzekotasun hori bilatuz. Azkenik lehena hori, horretik komentatu den asuntoagatik, izan zen gure esplorazio prozesu bat. Azkenean diskorretan jorratzen ditugun estiloak, oso anitzak dira, azkenean sartzen gara eska txoznero batetik, rumba batetik, eta gero funkilla ikutu batzuk izatera. Baina hori, da max mix bat horre estilo ezberdinetakoa, baina izan zen gure esplorazioa. Hortik gero atera genuen single bat, ja finkatzen zela gehiago funkirantz, eta hurrengoa izan da, orain orkesten gabiltzan diskoa. Ez dakit zergatik, nahi genuena, hasiera batean ez genuen oso argi ze izenburu jarri eta azken orduko gauza izan zen erabaki hori. Baina, jolastu nahi genuen pixka bat hitzekin ez, hankasartu, igual hankasartze bat izango zelakoan edo ez genekien, baina, eta hitzioko horrekin, funka, funky estiloa bilatzen genuelako eta hankasartu. Kritika sozial nahikotxo, gizarteari, bizipen ezberdinei, eta egunerokotasunean bizitza ditugun gauza ezberdinei buruz zeiten horrekorra. Hombre, niretzat desberdintasun handiena da taldean ditu dela, ez? Gehitu dugu beste abeslari bat, gehitu dugu teklatu bat, eta batzuetan ere saxofoia jotzen duena, eta niretzat desberdintasun nagusiena hori da, jende gehiago gaudela eta ja zentratu garela estilo zehatz batean eta ez dela gauza zabalda eta remix bat. Hasi zen batez ere kuarentenan. Kuarentenan egon ziren batzuk hor tiraka, proiektua itzaltzeko eta egon ziren base ezberdinak egiten. Base horietatik sortu dira bestiak eta gero oian taldera sartzean
Oianek letra ezberdin pila bat zituen, eta joan gara letra horiek aurreko base horietan txertatzen, eta gero azkeneko haizeak, retoke guztiak ondoren joan dira. Baina lehenengo oinarria basea eta hotsa, eta gero gainontzekoa. Diskoa eta mertxan guztia kontzertutan edo guri sare sozialen bidez idatziz eskura daiteke. Eta azkenik, diska honekin eskerrak eman nahi dizkegu, alde batetik Adrian Vallejori, berarekin grabatu dugulako diska, Iñaki Tristani diskaren eta merchandising guztiaren diseinuengatik, Sergio Liari, bideoklipen grabazioaren gatik, Nesari bere parte hartzagatik, eta jasandako ordu pilaren grabazioaren gatik, eskerrik asko. Baita kontzertuen hasieran daukagun introa grabatzen lagundu ziguten ahots eta soka guztiei eskerrik asko ere bai. Eta azkenik kuadrillako jendeari mertxanean azken kontzertutan egoteagatik. Bihurtzez mila esker. A depleted field, but this is for the World Championship in the men's 110 hurdles. Holloway gets out in typical style. Cunningham is going with him. It's Team USA 1 and 2 at the moment. Martinez of Spain is coming on strong. Grant Holloway defends. Kofradion itxak sarri, enbatan dugu gidari.